gigantes, gigantes poderosos. Bai, aiestaran naiz, 38 urteko Peter Pan bat, gizaki goaikarri eta zoragarri baten prototipoa. Eta, bueno, ogi bide zamaketaria eta bihotzez musikaria. Nik uste dut trauma bat izan zala, ez? Txikian nintzenean 3 urte nituela, Imanol Larzabal jo zuen Santurtziko parkean, Imanol Larzabal madarikatua. Eta galdu nintzen. Txakur batzuek izutu ninduten eta galdu nintzen jende artean. Eta, garo, galdutan nengon eta norbaitek eskutik hartu zidan eta esenatokira eraman ninduen. Eta Imanolen besoetan esan zuen, norena da ume hau, eta nire aita igozan nire bila. Eta nik uste dut trauma horrengatik naizela musikaria. Niretzat, da nire burua diazteko modurik onena, ez? Ni banago nire izuen gordeleku horietan eta hortikan ateratzen naiz musikarekin. Izen desberdin bat aurkitu nahi nuen. Ez gaztelaniaz, ez euskeraz, orduan hartu nuena de, hiedra eta kendu atzea eta bi hitzak elkartu. Eta jendeari asko kostatzen zaio auskatzea eta horan, baina nik uste dut hor berezitasuna lortu genuela ere. De Basori Prison Folkies nire, ez dakit, anarkia musikala aldarrikatzen dudan proiektua da. Proiektu horretan nahi dudana egiten dut. Estilo anitzen hasten ditut, mundu osoko musikariekin lan egiten dut, eta aske sentitzen naiz edozer egiteko. Daukat inongo mugarik proiektu horretan. El cielo es gris, a la orilla del Nervión sobrevuelan los buitres. Las orillas del Nervión no quieren la carroña. Eta bertan ere, Deiedra taldeko musikariak ere parte hartzen dute, bateragarriak dira bi proiektuak. Zi irlandar bat naiz, baina bai, ez dakit lurralde hori maite dut, bere kultura, bere historia, eta Euskal Herriatu nahi nun hori guztia, ez? Eta gurerara egin, euskaraz, eta abesti batzuk gaztelaniaz ere, baina oso ezberdinak gara, baina badaukagu amonkomunean gauza asko. Eta ez dakit, niri beti oso interesgarria iruditu zait haien musika, eta bere musikan murgildu nintzen, musika hori guztiz ezagutu arte, ez? Eta nirea bezala sentitzen dut, niri hango erritmoak eta hango doinuak erabiltzea Euskal Herriko doinu bat, ez? Haien arteko ezberdintasunik ez dut aurkitzen, ez? Niretzat musika da eta bi lenguaiak ulertzen ditut nirea balitzat bezala. Munduan gertatzen diren gauzetatik, eta gero horiek nire izuen gordeleku horietan daude, nire barne mundu emankor horretan, eta nik horiek kanporatu behar ditut. Eta holan aukeratzen ditut gaiak. Nik aukeratzen naute gaiak, ez ni haiek, ez. Azkenean nik bizitzen ditudan gauzak, besteek bizitzen dituzten gauzak, ez da bakarrik ez dakit nola esan egozentrismo kontu bat, ez. Dut nire bizitzan sekulako garrantzia duela itsasadarra eta itsasoa, ez. Zamaketaria naizen aldetik, estibadorea, musikaria naizen aldetik ere, zeren azkenean itsasoaren gaiak lantzen ditut, eta gero guztia, eskerraldearen errealitatea, mehatzaldearen errealitatea, langabezia, prekarietatea, kutsadura, ez dakit. Hori guztia gure gain dago, ez, azkenean, ez, eta markatzen zaitu txikitatik. Hau leku grisa zen ni txikian nintzenean, ez, eta azkenean hori gure barnean dago, ez. Baina harima zikina dauka herri. La cerveza negra, negro es el color de la dignidad. Ez dakit, pizkat herri farisau batean bizi garela uste dut, orokorrean, eta plastikozko mundu batean bizi gara, plastikozkoa bihurtzen ari da mundua. Eta azkenean, kanpoan erakutsi nahi dugu gauza bat eta barnealdea uste dut daukagu. Hori da niretzat gaur egungo munduaz daukadan ikuspegia, ez? Gaur egun bizi gara deno gure hori kristalesko kaiolan sartuta, eta esaten dugu ateratzen garela kristalesko kaiola horretatik, baina nik uste dut ez garela ateratzen. Eta nik uste dut bakarturik bizi garela, eta gero badaude, ez dakit, zirrikitu batzuk, eta zirrikitu horietan bai egoten garela besteekin, eta elkartzen garela, eta partekatzen ditugula gauzak, baina nik uste dut orokorrean, bizitza arruntean, bakarturik gaudela, bai. Recordando a los caídos por esta nuestra tierra. Aquí las derrotas son una victoria.
pertsona distopikoa naiz. Orduan, ikusten dut 1984ko arroi hori, ez? Pertsona horiek beldurra leku guztietatik eta beldur horretatik ihes egiten duen jendia. Horan ikusten dut mundua etorkizunean. Ez dakit oso eskorra naizen, ala ez, baina oso proiektu interesgarria hori argazkiena edo nola, ez dakit ez, adibidez begirada batean edo aurpegiko arrakal batean, ez dakit, hor nire ustez hor 1000 hitzetan baino informazio gehiago dago, ez? Batzutan ezagutzen duzu jendea beren keinuengatik, beren mugitzeko eragatik eta hor konektatzen duzu ere, ez? Orduan oso proiektu interesgarria iruditzen zait eta oso bizia,